topera. Azken finean, guke jakitu ginen, sortzea gindua zena, o sortzeko bultzada hortan eginena, zoze berri ezala. Zoze berri ezala. Eta kontzientzi horrekin gebitzen, ba kiso ilusiokin, herri-zerri, bilera mordo bat, nazio erronka baten jarri gendune, zea, mai gainen, ez da? Prestatu inbar ginen mugimendu bezala, erronka horri aurreiteko. Urtebeteko epe bat eman genion, eman behar genion, hilabete gutxi barru, gure burui, euskal gizartei, ba, horrelako erronka gizakater erraldoi hori aurre atatzeko, ez da? Nik horatzen dut ilusio handia, eta aldi berean ardura ere bai ikusten genuelako aukera genuela, beste herrietan egiten ari ziren ariketak Euskal Herria ere ekartzeko, ez? Eta gainera egiten ari zirela modu berri baten. Demokrazian oinarrituta, herritarrak protagonismo izan da, gu irtetzen ari ginen ziklo batetik, eta erreferentziak behar genituen. Eta zentzu horretan, Eskoziak erakusten zuen galdeketaren garrantzia. Eta gero atzetik Katalunia etorri zen. Eta Katalunian ikusi genuen, nola egiten den prozesu bat. Nola herri batek, demokratikoki, ze urratzak eman behar dituen, ze zilegitasuna josi egin behar diren, guk askotan esaten genuen, ez? Adostasuna josi, ez? Eta hori ikusi genuen, nola egiten den. Gure eskuago, esaten genuen, zan lelo bat, zan jarrera bat. Baina jarrera hori, ahalduntze jarrera hori ez datorkigu zuk ahaldezu eta barrenatzen dezun jarrera bat. Pausoak eman ala, ikusi ala, sentitu ala, barreneratzen den jarrera bada, ez da? Ahalduntze jarrera bada. Hori zan gure erronka, ez da? Zati, bagenik igun, dimentsio berri horretan pausoak emateko, ba ezin besten, norbanako bezala, eta ez esanik ez herri bezala jarrera bat barrenatu behar gendula, ez da? Eta zala, gure etorkizuneko protagonistak izan behar ginela, ez da? Demokrazia azkenean, barne hartzailea delako, inklusiboa delako. Zaila da, ariketa zaila da, baina eskatzen du, hain zuzen ere, erabakitzeko helburu horrekin, eta hori ere da gure eskuk ekarri duen elementu oso importante bat, egon daira milaka eta milaka pertsona helburu argi batekin, libreki erabaki nahi du herri honek. Eta lelo batetik aurrera urratzak ematen saiatu da, herritarren baliabideekin. Baina saiatu da beti praktika horretan, ez? Eta kultura, nik uste dut, adostearen kultura ezarri dauela, eta alduntzearena. Herritarrok badugu zer esana, baina horretarako ere gure burua prestatu egin behar dugu, hainbat arlotan. Momentu asko izan dira tentsio guneak, eta guk erronka jarri, eta horretan nahi dugun erantzuna ez jaso, eta holakoak egon dira, baina nik uste dut ere gehiago dala bide batean egoten diren oztopoak. Eta kultura guk sortu nahi dugun kultura demokratiko hori herritarrak protagonista direnak eta ordezkariek entzun egin behar dute herritarren galdetik etortzen den mezua eta herritarrek josten dutena, haiek ere gai izan behar dira bere akordioetara, haiek ezin dute beste albora begiratu. Eta hori oraindik sortzen ari da, 10 urte lehen Angelek esan du, ez da ezer. Kultura berri baterako. Errezeloak gondik ezke, eragileak, bata beste, baino guk hasieratik esatek genuen, beti ez da ala izango, baino gehienetan ordezkari politikoak gizartearen isla badie. Gizarte kohesionatu sendo heldu batek ez du egiko segula alderdin arteko ikamika merkerik. Ez du ikusteko aukerek izango. Gizarte batek kohesionatu eta heldutasunera iristeko handikan bide handi bat gehatzen zaionen, gizarte horrek euki itzazke ordezkari politiko batzu, nun bak ikamikatan denboatan egon daitezkena, ez? Gure eskun ibili garen guztiak, herri zerri, auzo zauzo, zuzendaritzan, egituretan, jendeak bere honena ematen zuela. Eta gogoratzen dut, galdeketan ze protokolo zaila eta komplikatua asmatu gendun, ziurtasun osoz eskubide guztiak bermatzeko, eta jendeak
ez askotan esaten zuten, hauteskunde, ohiko hauteskundetan, baino zorrotzago jokatu egin zala galdeketetan. Eta horrek ekartzen zigun alduntzea, jabetzea, gu gai garela horrelako ariketa bat egiteko, eta ondo egiteko, borondaterekin egingo dugula. Gure ensaio hortan, gure onena emanez, ikusi deu, kontxo zer egiteko gai izan gehan, ez da? Bueno, ba, herri honek beste eszenatoki batea, gu nahi deun eszenatokira iristeko, nahi tan ez, gure onena eman beharko deu, pertsonalki eta kolektiboki. Eta nik pentsatzen dut bion iritzi izango gala, horrelako mugimendu baten bozera maile izatea, izan da Jesukriston ohorea. Eh? Ohore bat izan da. Guk asko ikasi dugu, guk. Ikaragarri. Jendeak, baina guk asko. Kriston eskola izan da.